Urtebete igaro da pentsionisten mugimenduak kaleak astelehenero betetzen hasi zirenetik eta urteuren hori dela eta Busturialdeko pentsionistek epe honen balorazioa egiteko prentsaurrekoa egin dute. Gure sasoien, gure dadien urteak kontatu beharrak baduka gero. Baina horretan itxiko dugu. Urteak zenbatzeko ohiturak gure mugimendu gabe kutsatu edo eta urtarrilaren 15 joten dugu, edo joten da, modu masiboan kalera urteten hasi ginenetik. Edozein pertsonak lanbizitza luze baten ondoren baldintza duinetan bizitzeko eskubidea eukala, eta horretarako pentsio nahikoa izan behar ebala aldarrikatzen genduan eta aldarrikatzen dugu. Harrezkero, gure eskualdien, Bermio eta Gernikan, astelehenero izan da gure presentzia kalean konzentrazio potoluek eginez genera. Batekoa, espontaneoa izan dela esaten da, baina ezin daztu, edo hobeto zan da, gogoratu inbida, astelehenero elkartzen garen edadetuon artean, aretan edo honetan pelikara ohitutako jentea dagoala. Plataforma edo erakunde modu desberdinetatik gatoz, eta urteetan gure herrietako saltza pelika ugarietan trebatuak. Mundu sindikal, politikoa, soziala, kulturala. Hau da, bestelako mundu bat posible dela sinestuta euskalduntzean edo hezkuntza sistema aldatzeko ikastolak eraikiz, edo lantegizetan, ekologian, politikan, emakumeen burreketan, diktaduraren aurka ohitutako jentea da gure tartekoa. Eta liberalismoak eta batzuen botere ekonomiko oro jalearen gogoak eskuratutako eskubideok zurrupatu guran ebiltzala eta dabiltzala ohartuta. Lehenago, hainbatetan lez, kalea zala gure zelai jokorik berezkoena konturatuta terreno horretan mugitu izan gara urtean zehar. Askotariko jenteak egiten dugu topo. Gurea ez da movimentu uniforme bat. Katebegi eta maila desbarnetakoak lotzea lortu dugu. Eta horretan gure movimentuaren sendotasunaren beste ezaugarri bat. Egon dira eta egongo dira zuzenean edo zeharka erasoak eta batasun horreri neurria hartu nahiak eta hankaz gora botateko desioak. Baina jakin izan dugu, askotasun horren ertzetan, fijatu biharrian, zentralitateak egiten gaituela sendo baloratzen. Guzti horren pilotzea gogorazten dugu urtebete gerrenean. Eta horrela, atzoko konzentrazioetan, ohiko aldarrieri eutzi eta datorren zapatuko manifestaziorako gonbitea egin dugu Gernikan, Bermion, edo Lekitxon, edo Ondarrun, edo Santurtzin, edo Leioan, edo Bilbon, hainbat eta hainbat sokondotan. Orain urtebete 0,25 modako zifra bihurtu genduan. Horixe zalako gure pentsinoeri ezarri gura eutzen igoera. Eta moda hori bertan behera bota eben gure kaleko movimentuek. Lekutan geratu da. Egia zen, sinparta izan zen 0,25, baina sakoneko arrazoiak egozan kezkatzeko. Pentsio publiko eta duinen alde ekiteari denboran iraunkortasuna emoteko. Sinestuta gagoz, emon dira movimentuak, ez gara sartuko movimentuak handiak edo txikiak
izan diren eztabaidatzen, geure ekinaren ondorio izan direla, eta bide horreri jarraitu behar jakola. Horretan daukagu fedea, eta hori zabaldu gura dugu lehenengo eta ben, pentsionista eta jubilatuen artean zer esanik ez. Baina baita ganerako kapa sozialetan be, ganerako sektoreen artean be, gazte, heldu, emakume, migratzaile edo matxakatuta dagozen sektore guztien artean. Gure arazoak arduradun politiko, sindikal, ekonomikoaren lehenen orrialdeetara eroan duguz. Edo edabideetako titularretara, eta ez da gitxi. Lortutakoa ez bada gutxi ere, pentsionisten arabera badago oraindik kezkatzeko arrazoiak. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa, emakume eta gizonen arteko soldaten arrakala, alargunen egoera, zahar-etxeetako eta etxez-etxeko langileen egoera, jasangarritasun indizea, KPI-aren igoera eta guzti hori legez ondo zainduta egotea lortzea. Prentsaurrekoan adierazi duten moduan, pentsionistek badute lan arloa eta horretara jarriko dira. Horren arira, zapatu honetan urtarrilaren 19an arratsaldeko 5etan Bilbon dagoen Confebasken egoitzaren aurrean hasiko dan manifestazioara joateko gonbidapena luzatu dute Busturialdeko pentsionistek.